eta horri nolabaiteko neurria hartzen hasi dira, Irati. Bai, duela ordu terdia zuzen ere Bilboko La Casilla pabiloian martxan jarri dute txertodromoa gezurra dirudi 2025ean berriz ere hitz hori erabiltzen ari garela, kasu honetan Covidaren aurka ez, gripearen aurkako txertaketa abian jarri dute 15 egunez egongo da, zabalik egunean 12 orduz, goizeko 8-etatik arratsaldeko 8-etara hitzordurik gabe bertaratzeko aukera egongo da, eta noski ez zara soilik arrisku taldeko norbait izan behar, bertatik kanpokoak ere bertaratzeko aukera izango dute, eta bertan dago gure lankide Joseba Elorza, Joseba ikusten genuen goizeko 8etan jada ilarak zeudela, nola da goiza? Hori da, Irati, goizeko 8etan ateak ireki dituenetik, Casillako txertodromo honetan txertoak jarri eta jarri ari dira, kanpoaldean goizetik sortu da ilara, baina esan behar dugu ez dela oso luzea eta nahiko azkar doala. Gunea oiuntzeko 8 arte egongo da irekita eta ez da aurrez hitzordurik hartu beharko, esan duzuen moduan, 14 urte baino gehiago izatea da hemen gripearen aurkako txertoa jasotzeko baldintza bakarra. Euskal Autonomia Erkidegoan gripearen eragina hirukoiztu eginda azken egunetan eta kutsatzen igoerarekin batera, ospitaleratze kopuruak ere gora egin du. Kasu gehienak Uribe Kostan eta Galdakaoko esietan ari dira gertatzen. 130 pertsona baino gehiago ingresatu behar izan dituzte azken asteetan Euskal Autonomia Erkidegoan. Pentsa datu hori, kopuru hori, azaroaren erdialdean gainditu zen lehengo urtean. Horregatik, gaurtik aurrera, esan dugun moduan, txertaketa masiboko puntu hau irekita egongo da egunero, asteburuak barne, asteko datozen 15 egunetan. Aprobetxatu lehenengo ordua etortzeko, txertoa jartzeko eta gero berrio lanera. Aprobetxatu behar da gure tartea ireki dutela era libre batean, ja, por fin. Pues mira, etorri gara, ze justo pasaren egunean Euskal Telebista ikusten, urten gripe lehenago agertu denez, eta justo hemen ja hasten zenez, pues pensatu genuen, gatoz biok eta gito. Pasatzen dena da ni Covidekoa ezin dudala gaur jarri, ze pasatu dut abuztuan, eta orain itxaron behar dute, bai. Bueno, erdi broma zaraten genuen kuno odorroamarena edo txertogunerena, baina aner kontu serioa da, esaten genuen, 130 pertsona baino gehiago da ospitaleratuak izan dira, normalean azaro erdirako izaten dira datu horiek, eta ia hilabete bat aurreratu dira, beraz, zerbait egin beharra zegoen. Ba, eta fuerte mandu gainera, nik uste dut hemen gainera sailburuak esaten zuen, garrantzitsua zela prebentzioa, eta horretarako ere prestatuta gaudela, nik uste dut ere baloratzekoa dela ze sistema daukagun, eta nik uste dut hor garrantzitsua ere prebentzio puntu hori dela, ez? Eta gero ere, kontuz, badago ere jende bat, orain txertoa ez ematearen mezu hau bidaltzen ari dena, eta bai, jendeak egin dezala nahi duena, baina informatu dadila, eta gero ikustea ze garrantzitsua den horrelako, txertaketa espazioak egitea, itxaron zerrenda hori eta zari gara beti, hemen ez dago hainbeste, hau da, 10-15 minututan txertoa jasotzeko aukera daukazula, eta hori garrantzitsua da, ez nik uste dut pausuak eman behar direla, horrelako zerbitzuak egon behar direla, eta gainera ikusita, nik uste dut deno daukagula inguruan gripea daukan norbait orain, nik horrelako zerbait pasatu nuen, duela aste bete edo, eta garrantzitsua da prebentzioa, eta gero ere, ez dezagun ahaztu maskararen erabilera, edo musukoaren erabilera hori, ze ahaztu egiten zaigu, baina egia da, garrantzitsua dela, gripea kontagiatzen delako oso azkar, eta orduan hori ere garrantzitsua, ez? Ikusten dira irudietan, eta Josebak esaten zuen, ilara motza, baina ilara barkatu, egon badagoela, ikusi barko da, modelo honek funtzionatzen badu, agian gehiagotan ikusiko dugun, Iraia. Bai, ez, eta nik uste, pixka bat COVID-aren osteko, pixka bat lagundu gintuela, edo ez dakit, nolabait ere zabaldu zela gizartean, normalizazio bat ez txerto bat hartzearena, eta kasu honetan lehen ohituta gunden akaso gripearen kontrako txertoa, pertsonalduago ekartzen zutela, edo zaurgarritasuna zuten edo gaixotasunen bat zuten pertsonek ez, baina gaur egun esango nuke ohikoagoa dela norbaitek edo nork esatea, txertoa jarriko dut prebentzio modu gisara, eta beti ere, eta uste dutan errek esan duena importantea dela, eta hori ikasi genuen pandemia, baina tamalez gauzak oso azkarrazten ditugunez, ondo dagoela oinarri zientifikoetan eta oinarri zientifikoan horien gainean oinarritutako iritziak edo erabakiak hartzea eta ez edozein... Horri buruz ere gero xeago itzen dugu. Edozein diskurtso merke erostea. Iruditan ikusten dugulako gainera,
arrisku talde horetatik kanpoko jende asko ere bai hurbiltzen ari dira, batzuk gazteak dira, akaso gaixotasunen bat dutenak dira, edo inguruan norbait, baina eskuzabaltasun hori ez, Iraiak aipatzen zuena, jada ez dela ni arriskuan nagoelako nik hartuko dut, baizik eta ingurukoak arriskuan egon daitezkelako nik ere hartuko dut. Covidan ikasi genuen lekzioretako bat. Erantzukizun soziala da, ez? Hori. Batek hartzen baldin badu bakuna hori batentzat da, gaixotasuna ez hartzeko, baina baita ere, ingurukoak ere zaintzeko askotan, ez? Inguruan igual, badazkasulako, gaixotasun hori hartzeko jendea, edo jende zaharra, edo, gainontzeko jendeak, ez? Baina gauza da, geroz eta lehenago hasten dira kanpaina hauek, zeren behar bada aldaketa klimatikoak ere dakartzagu kanpainak ere aurreratzea, ez? Eta oin, zuek esan duzuen bezala, oinarri zientifikoak kontutan hartu ditzagun, ze jende asko dago aldaketa klimatikoaren kontra. Orduan, ikus ezagun, urtez urte igual aurretako dira kanpaina hauek. 9:34 Gasteizera egin behar dugu Eusko Legebiltzarrera hain zuzen ere oraintxe bertan martxan da kontroleko osoko bilkura, eta Imanol Pradales lehendakariak du hitza, entzungo dugu zer dioen.